Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Kaixo ikusentzule, gaurkoan Euskararen eguna ospatzeko prest gaude, gure hizkuntzaren inguruko hainbat istorio eta ekimen ekarriko dizkizuegu, Oñatitik Bergarara eta Bergaratik Arrasatera, euskara bizi eta arnasten den lekuetan murgilduko gara. Lehenik eta behin, Oñatira joango gara, Eltziara hain zuzen, Itziar Murgiondo eta Beatriz Irizar ikaren inguruan ikasitz egiten entzuteko aukera izango dugu. Bueno, Itziar, bakin, ni basarrikoa nau. Eta, etxian betik erabili dugun hizkuntza euskeri izan duen. Gurasuan artean, gurasuak, seme-alabakin, anai-arreba artean, eta etxeko zera euskera izan duen. Kalian, eskolan, erderaz. Erderaz jaso nixon eskolia. Eta lagunen artean be, Mabian, Mairuan, Mala urte, dana erderaz iten gizonan, kalian. Pentsa behin, etxian euskeria, baina beti, eta kalian erderaz iten gizonan. Noiz arte, esango nani, 18 bat urtekin, 17 bat urtekin, kontuetu nintzen horrekin, eta orduan, igualea, kalian euskera ebalten hasi gitzunan, ezta? Baina ordu arte, zera, bai. Etxian ze jaso don, edo? Nik etxian euskeria jaso xonat. Eskolan be bai? Eskolan be bai, eta karreria eta dana be euskeraz ikasi xonat bai. Bai. Eta kalekua naun, baserrikoa kalekua naun. Bai. Bai, baxaun aldia, bai, urtiak itun alperri pasau. Bai, hori don, guretik zuenera, gauza asko aldatu don. Naiz eta asko egon ondiok itxiko, baina asko aldatu don. Bai. Eta gero, euskeria bai. Eta gero, ni ikako kontuekin, itanuarekin eta baina akordatzen oso ondo, noiz hasi nintzen. Kalian, jakina, ze gure etxian, gure amak eta anai-arrebak eurak, ika itxeso nahin, anai-arrebak ika eurak, baina gure itxeso nahi transmitiu. Orduan, entzuna bai, eure entzuna, baina nik jaso eta erabiltzen hasi eta hola, kalian inxonat. Eta henen akordatzen oso ondo, noiz izan zen, hortxe izango zenan, 18 urte inguruan, edo etxegina gau eskoletan ibili ginean, ala bestela, batekin da bestiakin, hola jente diferentiakin, baina henen akordatzen oso ondo. Noiz hasi nintzen horretan. Ni berriz akordatzen naun, urtiak ginen naun akordatzen, baina nik etxian entzun xona eta mama aizpa batekin noka berbetan, baina nik jaso be, etxian etxonat ika jaso, eta nik aldiz nokan inguruko proiektua sortu zonan, Oñati ningo xona proiektua sortu zonan, eta horren arira, zenitzunan alneben neurrixan ebalten, eta gero ikasten, eta gero ebalten hobeto. Orduan nik ikasi inonan, baina hori, eskalian. Jente batekin elkartu, ekixeinakin, zuekin, baina ingo xonaun proiektua sortu ondoren. Bai, dixadon, horri esker zema gauza inan Oñatin, ez? Bai. Konta idan apurtxo bat hori, proiektuan zuek ibili zein hori hasi zela izan zonan, izan zonan hasigeria bentsat. Bai, herri ekimenetik sortu zunan zera hori, gogo hori, alde batetik noka jasoteko, ze ikustezunan galtzen ebiela, hori ustezunan, eta lehenengo jasotia zunan helburua. Eta gero ikusi zunan etzala ez zeuela hain galduta, naiz eta bai egon galduta, ondiokan zeo zer inzekiela apur bat berreskuraketako.
Lehenengo hori jasoteko biharra ikusi zunan. Eta orduan, dokumental, inkestak inzitunan, noiz erabiltzen dan, noiz ez, grabaketa pila bat inzitunan, eta gero dokumentala aurkeztu zunan. Bai, Nigo goan sakonat enkuesta pila bat inzituela, Bai. Eta auzo, jente pila inkuestia, datu jaso, horrekin akorratzen naun. Bai. Bai, eta ondoren izan zona aurkezpena, ez da? Hori don, gero grabazioak eta behin zitunan, eta bideo hori aurkeztu zunan, eta hor bideoan agertutako Andra Gizon, batez be emakume pila bat elkartu zitunan Santanan, eta gero argazki batetara gizonan, Andra pila bat plazi hartuta. Egiza don, bai. Bai. Eta, gero, ja ikusi zonan, jasotiaz aparte, transmisioa inbizala, eta apur bat bizi berritu. Bai. Eta hortik etorri zitunan, lehenengo ikalaguna, gero bebai jabetza eskolian barruan eskolak, klasiak, eta, gero aplikazioa, zela don, adizkixan txuletia, ikako poltsikako liburutxua, ika egunak, ika bertzo bazkaixak, eta hainbat ekintza. Bai, egisa don, Azkenean pilatxo bat dintun, bai. Bai, horre dozen erdi bat urtian, dozen erdi txekina dian, baina... 2019-tik. 2019 eskero, bai. Injon bai, lana injon hor, bai. Egisa don, aiketu ikune eskolak, ezta? Eta, bai, horri bilitzunan, gu eskolan. Eta lehenengo 3 ikastaruak izan zitunan jabetza eskola ikaitetu don, ezta? Hori don. Eta orduan, taldian ezak inat, neskak izan zitunan, 8 bat edo, bai. Eta laugarrena izan zuenak mistua. Euskaltekin edin zana, eta mistua, komen izala, ez da? Eta euskuzten oso esperientzia ona izan zala. Eta biharrezkoa gainera. Bai. Mutilak seginai toka egin, mutilen artean, baina gero neska askoan nabe, askokin be, holaxe, berdin itxexo nahi berba. Bai, hori don. Preminia baxan. Horrekin konturak neurape, konturak eta nik ustenak gura dauela. Aldatu eta ikasi eta ondo egin. Toka berba iteko, hor aukeria baxan eta injarra xakon gaina zango iniken horrek. Aldiz, noka emakumezkoan artean eta iteko, hori larri xeun, hor etxeun hainbeste aukera zango iniken. Bai, horre zuekin zituen enkuesta horretan, da diagnostiko horretan eta emakumeen jako elkarrezketetan, askotan agerketan don, ez? Gaizki ikusitea otia, eliziak eragina ekite ben, gizonak, mobitizunan beste zirkulo baten, lana, soziedadia, kolako gauzetan, eta basako nahi noren ezketarako lekuak, ez? Eta emakumea berriz etxo nago hori euki, lanien beberandu hasi, eta holako batzuk aitaketatxun inkuesta horreikan. Bai, agerketatxun. Eta hori be badon, ez? Eta gero, emakumea dako itxusi zegoa zala, hori oso zabalduta egon don. Nik maixako nate oso urreko adibide bat, entzuten gaixo nahi noka berbetan, gu bina artian eta nauzi xaua don, eta arek esate xoskun, ez inola berba. Haube, Beatriz, gentiantzat egoera haube arraro xamarra izango, ni hiri noka berbetan. Arauak esate xon, nauzi xauari berez, errespetuzkoa dela ez ikia, ez? Hola don, eta nik uste zonat hola bia dabela, Hola bia dauela, ze berez lagun arteko kontu badon, konfiantza ondikoen arteko kontua, txakinat, konplizidade bat emute xon horrek, eta nik uste zonat bai dala berez, ez? Nauzi xairi ez, guraso, eta nauzi xairi, eta berdintzuen arteko gauzia dala, betz. Baina gure ze paso xakun, ikasi biharra,
eta zeo zein biharra. Orduan, elkartu gaitun, ikusten duen, oso diferentetako jentia. Bai. Eta hor, ondo nolako permisoa moduan edo, baimendu moduan edola, ez? Bai. Nauzi xauekin ikaiteko baimena moduan xako nau. Bai. Naiz eta berez araua izan ez. Gero kontua doan, nik esate zuen, karo, oin baimena emonda eta baimena dakun eskero itxi nau. Eta hori baimena akabo ingo, ikusi zuen ezin jala akabo baimen hori. Ez. Karo, gure hartien ezin joan akabo. Hor geratuko nori. Gu jarraioko xona. Ez, hola, klaro, bestela. Nik uste xenat, araotzen izan ezik, ze araotzen naturaltasun oso ziluzional beti danak. Mutilak eta neskak eta handak eta gizonak eta txekin, orduan, oinatin behintzat, herrixan behintzat, hola izan duen, ez? Eta oin ikodromo esako nau, Durangon, entzun izan lehengunean, hilaren txekina seixan edo, zazpixan edo, ikodromo behoro enboala, eta txekinat. Bueno, akaso fango gaitun edo, bintzetia jentia, alde guztietako jentia animaiken dan, faten dan, eta, bueno, beste pausotxo bat, ez da? Bai. Oinatikipe fango gaitun, baten batzuk fango gaitun. Bai. Eta hemen ingo xo nau, Oidon. Hemen ingo xo nau. Ingo xo nau, bai. Oñatiko jasoketa bukatuta Bergarara egingo dugu, izan ere herrietan ari dira apurka-apurka datorren urteko maiatzean egingo den Euskaraldiari begira motorrak berotzen. Eta Bergaran orain gutxi jakin dugu, dinamizatzaile lanetan ariko dena uruguaitar bat izango dela, Andrea Beia. Sara Lanz lankidea izan da, ura ezagutzen. Andrea Beiak Uruguaiko artistak eta Bergarako euskaraldiko dinamizatzaileak euskara eta artearen arteko lotura ederra aurkitu du bere bizitzan. Montevideon artea eta arkitektura ikasi zituen arren, euskaran aurkitu du bere pasioa, euskara eta euskal kulturan zehazki. Bere margolanetan, euskarazko esaldiak ezkutatzen ditu, hizkuntzaren magia eta mezua zabaltzeko helburuarekin. Mugaz gaindi, harago begira. Kaixo, Andrea, zer moduz? Ondo, eta zu? Ni baita, ondo. Gaur hemen gaude Euskararen eguna aitzakia bezala, pixka bat zure inguruan ezagutzeko eta zu pixkatxo bat gehiago ezagutu ahal izateko. Gaur-gaurkoz, Bergarako euskaraldiko dinamizatzaile zara, baina zu baduzu ibilbide bat euskararekin lotura zuzena duena, eta pixka bat hastapenetara joan nahiko nuke. Noiz egin zenuen lotura hori zuk euskararekin? Ni Uruguain sortua naiz, eta han euskaletxe batera joan nintzen, 18 urte nituela, eta han hasi nintzen euskal dantzak egiten. Eta nire familiarekin joan nintzen, eta gero sortu zen euskara ikasteko aukera, nire aizpa ni baino lehen hasi zen euskara ikasten eta irakasten, eta ni pixkat beranduago 2008an Eusko Jaurlaritzako programa batean, lehen AB, eta gero Etxepan institutoa koordinatua, eta horrela hasi nintzen euskara munduan. Eta euskara ikasteko prozesu hori nolakoa izan zen? Oso polita zen lehenengo harremanak euskaraz izan nituen, eta ikasten genuen interneten bidez, Maizpideko ikasle batekin, Jon Urdangarin, gero Dani Oiarbide, ere bai izan zen gure irakaslea, eta gero izaten genituen barnetegiak. Udakoak izaten ziren 2 aste, eta gero negukoak aste betekoak. Eta oso ondo, eta orduan horiek izan ziren nire lehenengo harremanak euskaraz, oso berezia izan zen. Eta zure lehen aldia hemen Euskal Herrian, ez banago oker, korrikarekin lotuta egon zen, ez? Hori da, izan zen 2001an, zen AEK-ko irakasle bi joan ziren Uruguaira, eta proposatu ziguten korrikara etortzeko, eta nik ez nekien korrika zer den, ez ere, eta orduan ezagutu nuen proposamena, eta honi 12. korrika izan zen, lehenengo aukera, eta urten ere egon nintzen korrikan, beraz oso pozik. Eta, zuk euskara eta artea uztartzen dituzu. Gainera,
hitzetik haratago liburuan ere hainbat ilustrazio egin duzu, kontatu idazu pixka bat, zuk artearekin duzun lotura hori. Bueno, hori gure liburua izan da zen pandemia garaian 2020an sortu genuen talde bat, Ialgiadi Mundura izenekoa, eta talde horretan munduko euskaldunak elkartzen ginen. Zen azkenean pandemiak hori eman zigun elkartzeko aukera eta euskaraz hitz egiteko aukera, oraindik ere jarraitzen du taldeak eta saioak izaten ditugu larun batero. Eta bueno, lehenengo urtea ospatzeko bururatu zitzaigun ideia liburu bat egitea, eta orduan hitzak euskaraz esan behar genituen eta bakoitzaren hitza bere esanahia. Taldeko beste kide batek eta biok egin genituen ilustrazioak eta gure liburuaren azala Zizkurmenetak egin zuen. Eta bueno, oso ondo atera zen lehenengo liburua gure taldekoa eta nire ere bai. Eta emaitzarekin pozik pentsatzen dut, ezta? Bai, zen dirua irabazteko ezin, baizik eta euskara zabaltzeko, azkenean gure taldea ez da elkarte bat, talde Bolondrezako talde bat, orduan guk nahi duguna da euskara egitea eta zabaltzea eta sustatzea. Bai, eta liburuaz gain, zuk ere zure ilustrazioak egiten dituzu, ilustrazio horietan euskerazko esaldi eta hitz ezkutua jartzen dituzu, zein da horren helburua? Bai, hori nik badaukat euskararekiko lako grin edo sentimendu eta ez dakit nire gauzetan, nire artean ere jarri nahi dute euskararekiko sentitzen dudan pasio edo maitasun hori eta horregatik egiten dut nire Instagram eta dena euskaraz dago eta hori hasi nintzen horrekin Uruguain eta zaten ziaten, baina inork ez du zer ulertzen. Baina, igual ez zidan importatzen erosten bazuten ala ez nire gauzak, baizik eta euskaraz egitea eta igual hori jakin minagatik galdetzea, baina zer esaten ari zara edo zerbait eta orduan zerbait irakatsi. Bai. Eta, orain aipatu duzu zure Instagram kontua, nik begiratu dut zure Instagram kontua eta bertan ikusi ahal izan dut eguzki loreak asko gustatzen zaizkizula eta erabiltzen dituzula, ez? Bai, asko. Baduzu margotuta. Bai, eguzki lorea asko mitologia ere asko erakartzen nau, hemengo lurrarekin sentitzen dut lotura berezia eta orduan pixkat eguzki lorearekin gustatzen zait ibiltzea eta babesteko edo horrela. Zure ibilbideaz hitz egin dugu, baina nolatan aurkeztu zara edo bukatu duzu dinamizatzaile lanak egiten Euskaraldirako hemen Bergaran? Bai, ni etorri naiz aurten, hemen Euskal Herrian bizitzeko ideiarekin, eta banuen ideia hori buruan, baina familiatik eta hori da pixkat erabakia zaila hartzeko. Azkenean baldintzak lotu zirenean etorri nintzen eta lagun batek bidali zidan, hemengo lagun batek bidali zidan hemengo iragarkia, eta zen hau da lan bat zuretzat. Ni beti esaten dut Euskal Herrira etorri naiz euskaraz bizitzera, ez gazteleraz edo uruguaierez hitz egitera, euskaraz bizitzera eta orduan oso gustora hartu nuen aukera hori, nire kurrikuluma bidali, elkarrizketa izan eta orain horretan nabil. Eta gogotsu zaude lan hori heltzeko? Bai, noski, gainera hori euskaraz bultzatzeko beti prest egoten naiz, aurrekoan ere Mintzanet programan ere ibili nintzen lehen ni laguntzen euskaldun bat, ni mintzatzeko, mintza praktika egiteko, eta gero nik ere izan nuen aukera beste lagunak hemengoak laguntzeko, eta orduan ni euskararen alde egiteko dozein gauza prest. Eta, pixkat Euskaraldiaren inguruan Bergaran, zeintzu dira helburu nagusiak, edo lanean hasi zarete horrekin? Orain pixkat egokitzen zen, hasi naiz urriaren bukaeran, eta talde bilerak egiten ari gara, jardun elkarteko lagunekin eta udalekoekin, eta gauzak pixkat antolatzen eta beste herrikoekin ere biltzen, jakiteko nola funtzionatzen duen, ni azkenean Euskaraldiaren berri izaten nuen Uruguain, baina hemen erabat ezberdina da eta jende gehiago parte hartzen du. Uruguain zerbait egiten duzunean, denok egoten dira prest parte hartzeko, baina hemen ere hori Euskaraldia aipatzen
nienean hango ikasleei esaten zaten, baina zergaitik egiten dute Euskaraldia Euskal Herrian euskaraz hitz egiteko zen. Haiek pentsatzen dute hemen denok euskaraz egiten dutela, baina ez, orduan hori azaltzeko nahien, eta niri ere pixka batzuetan zergaitik ez dute egiten eta pixka mintzen nau hori jakiteak ez dut ulertzen. Bueno, baina hau agian bada modu bat, ez? Hori ulertzeko eta errealitatea ikusi ahal izateko ere, ez? Zure lehen plano batetik edo, ez? Bai, eta gainera hori elkarlanean eta Euskaraldiak esaten duena ohiturak aldatzea eta lehenengo hitza euskaraz eta azkenean da jarrera aldatzea eta sentiaraztera euskararekiko maitasun hori. Eta, bueno, hori denon artean egiten da, eta bakarrik baten lana eta baizik eta denona. Eta esan ez du gutxi gora bera, hilabete daramazuela lanean Euskaraldiari dagokionez. Bergaran, zer ikusten duzu Euskaraldiarekiko jarrera, ona ikusten duzu herritarren aldetik? Nik ikusten dut hemen elkartean gauza asko egiten direla eta hori oso pozgarria da, zen ikusten ditut ez dakit bertso saioak, tribiak, gero gau beltza, gauza guztiak eta denak euskaraz eta hemen euskaraz bizitzeko aukera badagoela ikusten dut. Abenduaren 10ean izango dugu lehenengo aktibazio bilera, eta izango da udaletxean pleno aretoan, arratsaldeko 7etan, eta Kiki Amonarriz egongo da Euskal Liburua gida aurkezten. Eta han Bergarakoekin elkartuko gara eta ikusiko dugu hori taldea nola osatu, eta zen badugu gida horretan aktibazioa egiteko modua, eta orduan hori izango da bilera horretan egingo duguna. Beraz, hori izango da hurrengo pausua eta zerbait gehiago aurre ikusita duzu edo horren ondoren adostuko dituzue ondorengo pausuak? Horren ondoren zen jendearekin lan egiteko beharra dago eta taldeak osatzeko, eta orduan uste dut bilera horren ondoren taldeak osatuta egongo direla eta osatuko dugula. Eta jendeak zer esaten dizu, ez? Uruguaietik etorri zarela esaten diozunean hemen. Zein da beraien impresioa, ez? Normalean oso pozik jartzen dira, zen, esaten baina zergaitik ari zara hemen Euskal Herrian eta Uruguaitik etorri eta euskaraz egiten, eta ni hori sentitzen dut, euskara bultzatu nahi dudala eta hori da transmititzen dudala. Baina hori, alde batzuetan jarrera onak eta besteetan ez hainbeste, eta orduan horrek pixkat aldatu beharra dago, eta agian hori Euskaraldiarekin aurrera pauso bat ematen dugula. Andrea, elkarrizketaren amaierara iristen ari gara, baina azkenengo galdera bat luzatu nahi nizuke. Zuk, zer esango zenioke euskaraz ikasten hasi nahi duen norbaiti? Oso aukera pozgarria izango dela, uste dut, zen hemen Euskal Herrian euskaraz egin behar dela, eta orduan aurrera jarraitzeko eta harremanak euskaraz izateko eta hartzeko azkenean Euskaraldian agertzen diren ezaugarriak, lehenengo hitza beti euskaraz egiteko eta ez izan beldur hori edo aurre iritzia jakiteko euskaraz jakingo duen ala ez, hori beti euskaraz, lehenengo hitza euskaraz eta azkenean oso polita da euskaraz bizitzea. Orain, Arrasatera kulturatera joango gara, Marta Luxan eta Jon Emiren Hernandez ikerlariek euskararen erabileraren feminizazioaz eta horrek gure gizartean duen eraginaz hitz egingo digute. EHUko ikerlari Marta Luxanek eta Jon Emiren Hernandezek ustezko euskararen feminizazioaren inguruko ikerketa bat egin debe, eta gaurkoan hemen Arrasaten AED eta ekin emakumeak antolatuta hitzaldi bat eskainiko dute eta hementxe ditugu biak gurekin. Eskerrik asko gonbita hona hartzeagatik, elkarrizketa hau egiteko. Zuei eskentzeagatik. Hori da, eskerrik asko. Eta esango dugu, ikerketa horren izenburua dela hizkuntza genero nahasmendua, hizkuntza gutxituak euskara eta generazio prozesuan, eta horrez, aztezate pixka bat aipatzen, nola 1990 eta 1990 datorren baiestampen bat edo
dela emakumezkoek gizonezkoek baino gehiago hitz egiten dutela euskaraz, eta 2022. Urtean egin zan ikerketa batek edo ez, halako datu jasotze batek hori berretxizun, azken 5 urteetako joera hori berretxiz. Zer dago ez da horren atzin, edo zer esango zenukete? Guk pixka bat planteatzen duguna da, ez, nolabait hori estadistikoki jaso den zerbait dela, eta justo artikulu honetan aztertu nahi duguna da horrek berrorrek zer nolako eragina izan duen prozesuan, ez? Nola datuak jasotzen ditugunean, nola jasotzen ditugun, ez? Zerri erraperatzen diogun, zerri ez, nola jasotzen dugun emakume gizon eta ez dagoen subjeto ezbitarrak edo bestelako ezaugarriak ez ditugun jasotzen, horrek zen nolako eragina izaten ari den prozesuan beran, ez? Eta pixkat guretzat, estadistikoki jaso dira gauza batzuk eta beste buelta bat eman nahi genion, ez zer suposatzen duen jasoketa estadistikoa egiteak, nola ez dugun hausnartzen nola egiten diren gauzak eragiketa horiek eta horren atzean zer dagoen, ez? Eta iruditzen zaigu garrantzitsua dela pentsatzea generoa nola jasotzen dugun, baina beste gauza batzuk ere nola jasotzen ditugun, ez? Ama hizkuntzari buruz hitz egiten dugun, lehen hizkuntzari buruz hitz egiten dugun, zer dago, ez? Pixka bat horren atzean. Bai, hori da, ez? Azkenean aipatzen ari da, zuk esan dizun moduan azkenengo urteetan, nolabait datuak direla eta ematen du, emakumeek gehiago erabiltzen dutela euskara gizonezkoek baino. Baina nolabait hortikan ondorioztatzen da, normalean hori, euskararen erabilera batez ere feminizatzen ari dela. Eta horre ere, alde batetik zer dagoen horren atzean, datu horiek nola jasotzen ari dira hori esan ahal izateko, baina gero ere egin dezakegun irakurketa da, horrek ere eduki dezake nolabaiteko eragina performatiboa, nola esan, ez? Igual gehiago feminizatzea. Ikerketa 4 zatitan banatu dezute, 4 momentuetan, zergatik ez da 4 momentu horiek eta zeinetan, ez? Emakumeak izan du indar gehiago eta zeinetan esango zenukete gutxiago euskarari dagokion. Bai, hombre, 4 momentu nabarmendu ditugu, horre ere badago nolabait esateko estrategia narratibo bat, ez? Gu kontatu edo joko jarri nahi izan dugu hortan, ez? Segurazki aukera gehiago badaude. Egia esan, hau ez da gai bat bereziki jorratu dana, asko jorratu dana, edo oso sakon jorratu dana, ez? Eta zentzu horretan ere, pixka bat mugatuta gaude, inkluso datu kuantitatiboak baditugu, baina urte batetik aurrera, ez dakit, urte askotan datua jaso dira, baina ez dira segregatu. Kale neurketak egin dira, baina datuak ez ziren ematen segregatuta, hau da, datuak gizonezkoi dagokionez, emakumezkoi dagokionez, orduan, komila artean nahiko kontu berria da. Orduan guk ere pixkat arkeologia lanare egin dugu, topatzeko bai datuak, tokatzeko diskursoak, noiz hasi da hitz egiten emakumeen erabilerari buruz, zergatika momentu batzutan, pixkat arkeologia lana ere egin dugu, eta geneuzkan datuekin nola esateko, edo geneuzkan materialekin 4 etapa horiek osatu ditugu, baina baita ere da ikerketa bat mugatua, ematen du askoz gehiagorako, eta da, azkenean gune genuen jarri mahai gainean eztabaida batzuk, eta pixkat horrela antolatu dugu. Eta zeintzuk izan dira eztabaida horiek? Eztabaida bat da hori, nolabait ematen du, orain zerbait berria dela, euskara feminizatzen ari dela, baina gu pixka bat esan dugu, guazen atxera jotzea eta ikustea aurretik ze gertatzen da. Hori, aurretik ze gertatzen da, aurretik ez daude datuak, ez dakigu ere leheno ze gertatzen zen. Gero, hasia ere arakatzen diskursoa, eta ikusi dugu hori diskursoak, jendea, ja 20. mendearen hasieran, autore batzuk ari ziren hitz egiten emakumeen nolabait hizkuntz praktiken inguruan, epaitzen praktika horiek esate baterako. Orduan batzuk, momentu batzutan,
esaten zuten jo, nolabait emakumeek salbatzailea dira eta emakumeen eskutan utzi behar da euskera eta beraiek arduratzea, bueno, ez? Beste momentu batzutan justu kontrakoa. Emakumeak nolabait ari dira erderara jotzen, etengabe, eta orduan joera handia izan da epaitzea, nolabait, beti emakumeen jokabidea. Eta hori ja bada ondorio bat, ez? Aldiz ez dago testurik zeinetan epaitzen da gizonezkoen, edo, bueno, ez dago testurik, edo bentsat ez dago testu bat nun konparatzen da gizonezkoak hau egiten dute, ulertzen. Niri iruditzen zait garrantzitsua dela ez, askotan hitz egiten dugunean ikuspegi feministari buruz, edo inkluso genero ikuspegian geratzen baldin bagara, badirudi emakumeen portaerak aztertzen ditugunean ari garela, ez, hori jorratzen, eta kasu honetan justu kontrakoa da. Bakarrik hitz egiten baldin badugu, ez, emakumeek zenolako praktikak dituzten, ez dugu genero sistema bere osotasunean kontuan hartzen, eta ez dugu ikusten hor zenolako estrategiak dauden, zergatik ari diren gauza horiek gertatzen, ez? Jartzen dena da argazki bat, baina ez da sakontzen, ez? Horratzean, eta gaina ez dago gizonezkoekin alderatzeko aukerarik, ez? Eta pixkat guk horri buelta batzuk eman nahi izan dizkiogu, ez? Dira eskuak dantzalekuetan, masaiak etxeko atetan. Eta zergatik ez da, iruditzen zaitzute epoka batzutan, ez? Esango dugu halako protagonismoa daukidunak garrantzia emakumeak, ez? Euskarari dagokionez eta beste batzuetan, ez? Gutxiago edo epaituagoak izan direnak, edo... Bueno, gu daukagu tresna bat, nolabait tresna bat pixka komplikatua da, esate baterako, genero sistema, esate baterako, edo, ez dakit, beste batzuk esango dute patriarkatua, ez? Eta orduan, nolabait ikusi behar dugu edo gu saiatzen gara, edo bintzat saiatzen gara hori komunikatzen, ez? Gauzak ez dira kasualidade gertatzen, edo ez da elementu bat mugitzen dela. Ikusi behar dugu, beste elementu batzuk segurazki mugitu dira eta horregatik nolabait mugimendu horiek daude. Behintzat gure ikerketak pixka saiatzen dira konplexutasun horretatik. Ez dela bapatean emakumeak ez dakit zer, ez, erdigunean eta bapatean ez. Ikusi behar da, halako mugimendua gertatzeko ze bestelako mugimenduak gertatu dira, ez? Esate baterako, ez, andereinoekin, ez, segurazki, batez ere, inkluso frankismo garaian, ez? Lehenengo ikastolak edo erdi klandestinoak edo erabat klandestinoak gertatzen direnean, adibidez, Donosti inguruan, Elbira Zipitiak eta bultzatutako etxe ikastola horiek, eta hori badago aztertuta, eta hor ikusi da, eskola horiek batez ere sortzen dira eta batez ere garatzen dira emakume sare bat zegoelako. Hori guztia sostengatzen. Emakume bat, zetorrena, mendearen hasieratik, emakume abertzale batzaren mugimendutik, eta hori Idoia Fernandez dauka horren ikerketa zoragarri bat, eta hori guztia saltzen du. Hor bat zegoen emakume sare bat, hori guztia sostengatzen. Iristen da, 60. hamarkada eta hortikan aurrera ja nolabait ikastola, azten dira, komila askoren artean, porque oraindik, nolabait, ofizialak nolabait egiten edo instituzionalizatzen, edo, pixka bat, beranduago iritsiko da aitortza, baina, azten dira hor, eta hor, batean azten dira agertzen gizonezkoa. Eta, Idoia Fernandezek esaten digu, momentu batetik aurrera, sare hori, emakume, osaritako sare hori, desegiten da, eta emakume hauek, gainera nolabait geratzen dira, ikusten zin, nolabait esateko, ez? Eta aldiz, zergatikan, ikastolek momentu horretan hartzen dutelako, segurazki beste esan nahi bat, askoz publikoa, politiko, soziala, militantziarekin lotuta, hor ere emakumeak baziren, badakigu, baina ordura arte, hezkuntza zegoen, euskal hezkuntza, emakumeen eskuetan. Erabat. Gizonezkoak egon dira ere, laguntzen edo bultzatzen, baina ez. Eta nola momentu batean, eta zergatik desagertzen dira emakume horiek, ez kasualidades, gizartean beste mugimendu batzuk gertatzen ari zirelako. Eta gainera guk ere planteatzen dugun beste gauza bat da, pixka bat hortikan salto eginez, baina asko hitz egiten ari garelako emakume gizon, eta guk pixka bat plazaratu nahi duguna da,
uste dugula, ez, estadistikaen bitartez eta diskurtsoen bitartez hiztun bitar hori berrera ikitzen ari garela. Eta justo ez, interesgarria litzatekena dela irekitzea, ez beste modu batean planteatzea. Ez, pentsatzea hiztun anitzagoa izan daitekela, euskaldun hiztun kuirra egon badagoela, ez, igandeko bertso saioa begiratu besterik ez daukagu, edo altxalilik egiten dituen proposamenak, edo beste jende askok, ez, gauza asko egiten ari direla, eta momentu honetan iruditzen zaigula horri begiratzea dela garrantzitsua, ez? Eta ikustea hor zenolako hiztun horiei ere fokoa jarri behar diegula, bai? Eta horren inguruan hitz egin behar dugula eta hausnartu behar dugula, ze hor gauza interesgarriak gertatzen ari dira, gauza emergenteak gertatzen ari dira, eta bestela geratuko gara beti, ez, nolabait, erdigunean, ez, jarriko da hiztun bat, ez, eta erdigunean dagoen hiztun hori sozialki eraikia da. Hiztunak berez anitzak dira, eta anitzak izan dira iraganean ere. Ez, pixka bat. Bai, zen hor ikusi da nolabait hizkuntzarekin gertatu da rol banaketa. Eta orduan momentu batzuetan hori ardura geratu da emakumeen eskuetan, beste momentu batzuetan, baina, klaro, Martak esaten duena, eta ze gertatzen da apurtzen badugu dinamika horrekin. Igual interesgarriagoa da, zen nolabait irekitzen dezu abaniko bat, ez dala ja rol banaketa hori edo zuk edo nik nolabait esateko, labur bilduz, baizik. Zergatik ez apurtu dinamika horrekin, dinamika bitar horrekin. Euskararen eguneko saio bereziaren amaierara iritsi gara eta Arrasateko Kulturatek kanpotik agurtuko zaituztegu. Gaurko saioan Euskararen hainbat aspektu landu ditugu eta datozen minutuetan Debagoienean Euskararen bueltan egin diren ekintzekin utziko zaituztegu. Ondo ibili eta gora Euskara! Euskara da gure melodia, Euskara gure doinu eta argia. Euskara gu guztiona, Euskaraz bai berriona, Euskara zu entzutean oso zoriona. Ero, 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 Euskaraz gu egunero. Ero, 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 goizero eta gauero. Ero, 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 Euskaraz gu egunero. Ero, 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 goizero eta gauero. Euskararen eguna, egunero, egunero. Euskararen eguna, egunero. Euskararen eguna, egunero, egunero. Euskararen eguna, egunero, egunero. Euskara da bizi pozalaia, Euskara gure lurra eta ibaia. Euskara borbor gariona, Euskara zara eta ona, Euskara zu entzutean hauxe zoriona. Ero, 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 Euskaraz gu egunero. Ero, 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 goizero eta gauero. Ero, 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 Euskaraz gu egunero. Ero, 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 ero,
zoriona. Ero, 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 euskaraz gu egunero. Ero, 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 goizero eta gauero. Ero, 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 euskaraz gu egunero. Ero, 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 goizero eta gauero. Euskararen eguna, egunero, egunero. Euskararen eguna, egunero. Euskararen eguna, egunero, egunero. Euskararen eguna, egunero, egunero. Euskara da bizi pozalaia. Euskara gure lurra eta ibaia.